Miren Amurizak Playback bere bigarren novela aurkeztu du Susa argitaletxearen eskutik. Beste gauza askoren artean, adiskidetasun baten kronika dela dio egileak. 2000 hamarkadaren bueltan girotua, nerabe biren arteko gerturatze, urruntze, ez? Bizitzako fase intenso horren erretratatze bat, kontraste handiko giroetan gertatzen dena, ez? Alde batetik dago protagonistetako baten jatorria den baserri mundu hori, eta bestetik garai horretan hain presente dagoen kalea, lokalak, gaztetxea, ez? Sozializatzeko espazio horiek guztiak. Helburu nagusia, bi pertsonaia hauen arteko harremana, ez? Eta kasu honetan urruntzea erretratatzea izan da, eta horretarako saiatu naiz garaiaren aliketa argazkirik zehatzena eta detailatuena egiten, eta egia da erreferentzia asko dituela, garai hartan guk entzuten genuen musikarena, guk ikusten genituen pelikulenak, serienak, jaten genituen txutxerienak, edaten genituen txerrikerienak, guzti hori saiatu naiz aliketa zehatzen jasotzen giroa ere ekartzeko liburura. Inguru berekoak dira Jone eta Poli, berrizekoak, baserria oso batekoak, umezaroa elkarren usnan pasatutakoak, baina ez dira maila bereko etxeetan jaio. Lehen begiratuan, batak bulkada politikoak ditu eta besteak ez. Batak malota itxurak egiten ditu eta besteak ez. Batak moiona bat da eta besteak ez. Batak non diskotekara joan nahi du eta besteak segiren manifara. Dena dela, liburua bera bada dikotomia simple horiek zalantzan jartzeko artefaktu bat. Dikotomia simple horiek momentu jakin batek, adin batek, inguru batek ugandik espero duenetik sortutakoak direlako. Eta badago sintesirako tarteak biei gustatzen zaie hemendikan. Letra borrokiak eta elektronika. Kasu honetan, historia bera baino, hizkuntzarekin, buruan nerabilen, ez dakit nola esan, erronka bat edo ariketa posible batzuk praktikan jartzea, horixe izan zen abia puntua. Aproba nahi nuelako egin ahozkotik ahalik eta gertuen, eta kasu honetan nerabe batzuen ahozkotik ahalik eta gertuen egongo zen hizkuntza eredu bat paperera ekartzea, ez? Orduan hortik hasi nintzen apur bat, eta gero etorri zen horren barruan enkajatuko zuen istorio bat, edo beto esan da hori eramango zuen, jantziko zuen istorio bat eraikitzea, ez? Eta pixkana, bilaketa bat izan da, atzera begirako bat, ez? Izenburuak ere alaxe aurreratzen du, playbacka horixe da, ez? Atzera jo eta behin da berriro historio berdina, musika berdina, hitz berdinak berriz aurrera ekartzea, kasu honetan, momentu ura, garai ura, bizipen haiek ulertzen saiatzeko. Liburuak ikasturte bat biltzen du, sasoi hartan gu behintzat agendak eta egutegiak jaien arabera markatzen genituen, orduan liburu hau Lekeitioko antzarren bueltan hasten da, eta Berrizko San Pedroetan bukatzen da. Lau parte handitan banatuta dago, eta gero parte bakoitzean hainbat kapitulu labur daude. Azalaren egileak Itzi Bastarrika eta June Baonza dira, argazkilariak, diseinuaren munduan dabiltzanak biak, lagunak, noski, eta, apur bat hiruren artean sortutako ideia bat izan zen, ikusten dira hor nerabe bi, oso posizio desberdinetan daudenak, baina hala ere elkarri begira, eta kasualitate edo akats polit bat izan zen porta dago, hainbat argazki atera zituzten eta analogikoan atera zituzten, errebelatu ere bai, eta kasualitatez aukeratu genuen erreta edo dagoen hau,
iruditzen zitzaigulako alde batetik ematen ziola, nobelak daukan, kutsu antzinako ez dut esango, ez dago ainurrun 2000ko hamarkada, baina beste garai bateko kutsu hori, eta gero, apur bat oso esplizitua izan gabe ere, lausotzen duela apur bat irudi hori, bakoitzak hor barruan, nahi duena bilatu desan.